Mekia ospatzen dugu aste honetan, eta aste honetan Erregeen liburuen lehenengo liburutik hartzen dugu saltal bat. Saltal honetan agertzen da Sareptako alargura, eta han ikusten dugu nola Elias profeta bere eguneroko bizitzatik at dago, bere eguneroko laguntasunik at dago, eta berak eskatzen dau laguntza. Eta eskatzerakoan aurkitzen da problemiek, baina alargunaren konfiantza iaia bizitza amon arte dago prest. Berari geratzen dago zan olioa eta urunea da, ogitxu bete egiteko, eta bera prest dago bestei emoteko. Bere bizia emon, Jesu Kristok egin eban moduan gure alde, bere alde be emon dago. Eta hori dago salmoan agertzen da testua dagolako. Zorionekoa gogoz behartzu diranak eurena da zerueko erreinua. Gogoz izan behar gara, gogo bizi behar gara. Eta gure gogoarekin jaungoikoaren sakrifiziotik etorten da. Bigarren okurren esaten uzkun moduan, Jesu Kristoren sakrifiziotik etorten da. Berak egin dau behin eta ja ez dau inor osta bere errepikau. Sakramental modua bai, baina izatez ez da beharrezkoa beste sakrifizio hau moduko egitea sakramentoren bidez baino. Sakramentoan ikusten dugu sakrifizionen esanai nagusia. Gure pekatuen kentzeko. Hartu izue eta jantanok. Hartu izue eta jantanok. Pekatu aparkatzeko. Zuen pekatu eta askorentzat. Zeratik jangoikoaren barria deituta gagozelako eta bizitzako. Horrezegatik be, Evangelioan agertzen den alargunaren testua. Eta ikusten dugu nola. Abeskotan pentsatzen dugu emoterakoan sobran daukaguna emon behar dugule. Eta ez da holokoze. Emoterakoan emon behar dugu gure bizitzan dagozan gauzetatik. Eta gauza hauekaz egin behar dugu ibilbidea. Ibilbidea barri hona zabaltzeko. Gure bizia doailez agertu behar da. Eta ez zerbitzulez. Zerbitzua dirudi derrigortute dagoela. Zerbitzuak dauz derrigortute, edo kondena bategatik, edo bere izaera bategatik, edo miliagaitik. Baina doaia da emotea, berez emotea. Eta kristago berezt emon behar dugu, gure eguneroko bizitzan dagozan gora berak, gure eguneroko bizitzan dagozan duintasunak barri hona zabaltzeko. Zidun errukitz, urrundu handik eragozpen guztiak, gorputzez eta harimaz geure buruaren jaube izanik, askatasun oso zeure naia bete daigun. Lehenengo otoitza honekin, guretzako hain garrantzitsua dan zerbait gogoratzen dezku. Gure jangoikoa batez be miserikordian dau bere boterea. Era guztietako ez beharretatik aldentzen saiatzen dan aita bat bezalakoa da. Txarto egiten duzkunean gauzatik urruntzen saiatzen dana. Baina hor txikiek adin egiten daben moduan, guk be egiten dugu txarto. Eta esan duzku gure gorputz eta gure espiritua ondozetik usketen ditugen jaunagaz bat alizatekoan beste gauzak. Jangoikoari jagokena zeurea, zerua. Zerua da. Zerua hori da gure aberria horretara deitzen dugu. Baina horretara iristeko lurraren egin behar dugu bidea. Begiak zeruan finkatu, uinak lurrean jarrita, kristinoan bizitza da, gaur egun egin behar duguna gurek. Begitu jauna, begionez gure sakrifizioni. Eta egizu hartu daigula parte fede handiz. Horren sakramentoz ospatzen dugun zure semearen nekaldian. Oparien gaineko botoitz honegaz azten dagu Eukaristi pelegarile. Eta jaunari eskatzen dutxagu bere ezaugarri nagusitako bat ontasuna da, bere gira ontasunegaz beteta egon daitela. Autortxe dugu orkesten ditugun sakrifizioak jasoa izan ditugunak direla. Eta maitasunez egiten dugula. Barriro datorren jangoikoaren maitasunaren autortza sentitzea. Guk egiten dugu erantzun moduan. Erantzun moduan espero dugun maitasuna jangoikoaz gu sentiduen.
batiz be, maitasun hori aurkitzen dugu Pasko misterioan. Sakrifizio horretan, Kristoren eskutik ailegatu jakun Eukaristia. Horregaitik, kristinago Pasko misterioa betiko bizitzarako ate bezala begiratu behar dugu. Eta sakrifizio honetan, oturuntz honetan jaten dugu, deitzen dugun, zerureua galdetzen dugu. Zerua da gure aberria. Zeugan ditugu bizitzea, mugitzea eta izatea. Eta gorputz honetan bizi garala ere, egunero sentitzen dugu zure maitasuna. Eta betiko biziaren hasiera ere badaukagu. Eta Jesusin arteik biztu ere badaukagu. Dugu espiritua, lehen otoi dugunok badugu itxaropen betiko salbazio izango dugula Pasko misterioa. Plegaria eukaristika otoitz honegaz hasten da. Eta garamatzan leku batetik gure existentzia jangoikoagan dago. Eta jangoikoaren dako dala. Nire bizitza bezala ezagutzera garamatza, baina baita lortu nahi dugun helburua. Kanpotik be ondoan bizitzea jangoikoaren. Jangoikoaren edudea lagunkoaren ikusita. Ikusten dugulako munduan inorez dala helburu nagusi. Lortzeko bitartekoa dagonok garala bat berez, jangoikoaren irudiak izatean. Jangoikoaren zeren jainkoak gure bidean jarri gaituen entzat, erreinu ere egiten ez badugu, ez baitugu jangoikoaren legearen agindua entzun. Maitasuna gaitik jangoikoa maitatzea, eta urkoa maitatzea eskatzen duzkuna. Agindu hori entzun da, otortzen dugu lurrean, etorkizuneko bizitza prestaten dugula. Eta etorkizuneko bizitza hori, bizitza eternera parte dala. Espiritu Santua gardunari izateko jaso dugulako egiten dugu. Betierako bizitzaren itxaropenaz, bizitzera garamatzan jangoikoaren espiritua. Eskerrak emoten dut txaur jauna, eta zure bihotzunari eskatzen dut txau, sakramentu honetan emontuzkuzun Espiritu Santuaren indarrak iraundagia lagugan, eta monde igula leialtasunean bizitzeko garrazia. Guaritu zonegaz amaitzen dugu, hemen autortzen dugu jaso duguna, jangoikoaren doe sagratua bat dala. Doea dan guztia agortutzat onartzea garamatza, guri emondako, eta edertu ezin dugun zerbait jatera. Horregaitik, eskerrak emo, nahi dentzu. Deutxagoz jaunari sakramentutako Kristoren emategaitik etorten dela. Jangoikoen errokia aldarrikatzen dugu, bekatariak ezabatzen ditugu gure eguneroko utzi egiten dugula dakigunez. Eta espirituaren ekintzaren bidez, emunduzkun graziaren eroale izatera deituak gagozanez. Gure bizitzaren erdian mantentzera. Kristoren bateo entzun ebanak entzun eban mesura bezala. Zeruak berba egin eban hau esanez, hau niri semea maitea zala, entzu izue.